lagun, zuekin Gaztelu ikastetxeko irratia. Gaur urtarrilaren 30ra da. Astelena eta 3. de bimailako ikasleek eskainako dizuegu saio hau. Oierrek esango digu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar. Anderre jantokiko menuaren berri emango digu eta azkenik txiste bat kontatuko digu Ekaitzek. Kirolak urtebetetxeak eta musika ere izango ditugu. Kiroleko albiste batekin hasiko dugu saioa. Atletikek aurrera egin du erregearen kopan. Bartzelonari irabazi ostean San Mamesen. Hortaz talde bizkaitarrak bi lehiaketen, tan bizirik jarraituko du, bai kopan bai ligan. Orain arte taldeko golatzea iriezik, honenak Llorente eta Gabilondo dira. Ander, zer dugu gaur bazkaltzeko? Gaur janari gozoa dugu, jantokian arroza tomatearekin patata frijituak eta postrea. Jogurra mandarina edo laranja. Gogoratu bazkari guztia bukatu behar da osasuntsua delako. Oier, esan aldi guzuz ere guraldi izango dugun gaur eta bihar? Eguraldi ona dugu. Eguzkitua eta noizbenka odeiak 15 gradu daude. 15 gradu daude kalean. Baina bihar eguraldi euria egingo du. Ez astu euritakoak hartu behar duzuela, kalera atera aurretik. Mana, mana. Mana, mana. Mana, mana. Eta joan aurretik txiste bat kontatuko dugu gaur Ekaitzek. Adi guztiok, ea txistea gustatzen zaizuen, gizon bat txori dendara sartu da. Eta loro biruna eskatu du dendariak hanka bakoitzen soka bana zuen bat erakutsi zion. Eskerreko sokatik tira eginez gero euskaraz hitz egingo dizu eta eskuinekotik tira eginez gero katalanez. Eta bezeroak galdetu zion aizu eta bietatik tira eginez badiot eta loroak erantzun zion. Sosolakoa lurrera joango naiz moko aurrera. Eta txistearen ostean Iraide gaur gure herriaren izango den ekitalde baten berri emango digu. Gaur arratsaldeko 6etan kontzertu bat izango dugu Kulturetxean. Rafa Rueda Mungia errau zuzenean joko ditu berazkelaneko abestia. Ondoren Harry Potter pelikula izango dugu. Dena 3 euroren truke. Nire izana, ni naizena, pasioan da bil batetik bezera. Basauri, Bilbo, Galdakao, Etxebarri, Arrigorriaga eta Probintzia osoko informazio lokala egunero bidebietairratia.comen. Amatzeko gaur urteak nor betetzen dituen esango digun aroak. Gaur Jonek eta Maiak 10 urte betetzen dituzte. Ondo pasa zuen egunean eta ea opari asko ekartzen dizkizueten. Zorionak zuen lagun guztion partez. Hau izan da dena lagunak, segi Gaztetxeko irratia antzuten egunero. Gero arte bona parte, tirin!